irekira pixin bat aurrera du egin zaigu, aste santua dela eta martxora. Eta irekira izan zen aste santua baino asteburu bat lehenago, martxoaren 19-20. Eta orain irekieran aurretik, irekita egon gara hori aste santuan orain ere aste osoan zehar, eta hemendikat asteburu eta jaiegunero. Gero ja, umeek ja ikastola bukatu eta udaran aurten egunero irekiko dugu, aurten ere egunero, eta gero ja, umeek ikastolara buelta egiten dutenean, guk ere asteburu eta jaiegunetan irekiko dugu azaro arte. Eta eztara etorri nahi duenak ordua hartu behar du, edo zen momentutan etorra daiteke nola egin behar du? Bale, abentura parkera etortzeko normalean aurre erreserba egitea ez da beharrezkoa. Hala tarea aholkugarria da taldea handia dutenentzat edota igande hartxaldetan etorri nahi dutenentzat erreserba egitea. Gehien bat beraiek lasai egon eta guk beraiei arnesa gorde ahal izateko. Nolako ibilbidea dituzu, izan ere bat baina gehiago duzu, ez? Hori da, adina eta alturan arabera 3 zirkuitu ezberdintza ditugu, bai? Zirkuito txiki bat 4-7 urte bitarteko ondako, eta hemendik aparte 8-10 urte bitarteko ondako dakagu zirkuito ertaina. Eta gero ja, hemendik aurrera zirkuito handia dugu 10 urtetik gora, baina helduendako eta espiritu abentura zale guztiendako. Ikusi dugu ume batzuei hainbat gauza erakusten aritu zarela. Zer da lehenengo hemen zirkuitoetan sartu aurretik erakusten duzuen hori? Egiten dugu ikastaro txiki bat egiten dugu. Segurtasunagatikan oso garrantzitsua dalako jakiteko nola ibili behar dian zuhaitzetan. Eta egiten dugu kurtsillo bat, oso motza eta 10 minutukoa gehienez, 5 minutukoa, 10 minutukoa. Umeak atenditzen dute, ikasten dute? Bai, eta adi hori esatzen dugu, oso garrantzitsua da. Eta gainera, samina egiten dugu. Zerra garrantzitsuena? Zerra garrantzitsuena? Arnesakin beti lotuta egotea, ez? Inoiz, bi arnesak dakan bi mosketoiak beti lotutak egotea. Inoiz lotu gabe. Eta zomen erakusten ibiltzen zarela, ibilbidetako zein da gehien egiten dena? Handiena egiten da gehiena eta txikiena ere bai, pilek. Eta adinaren arabera ikusi duguren umeekin ibili zarela, baina helduei ere erakusten diezu, heldu asko etortzen dira? Bai, nahiko etortzen dira, bai, eta erakusten diogu ere bai. Eta batzutan ez dute hainbeste kaso egiten. Amets gaiztoen kaiola hotzeran, oiuka dabiltza gizon urdinak,